Sin duda, el cerco ha originado el intento de suicidio de los miembros de este comando. Idatzi behar zen, pues ez duelako inork ezer idatzi, 73 urte hauetan. Lehen urte hartan txalapartak atera zuen liburu bat, eta gero ez da ezer idatzi honi buruz, eta bueno, kasoa hor dago, jende askoren memorian. Eta orduan, pues, proposamena izan nuen fundazio baten aldetik, gure bazterrak fundazioa. Eta lanari ekin genion, dato berri asko lortu dugu, lekuko berriak ere bai. Han zeuden kazetari holandar batzuek, gaietako batekin kontaktatu dugu, bera izan zen, hauek bizirik ikusi zituen azken persona, Marian Usken deitzen den kazetari bat. Gauza asko kontatu dizkigu berak eta beste lekuko batzuk ere bai. Eta han hemenka sumariotik ere kontraesan mordo bat atera dugu eta... Los dos cadáveres han aparecido muy cerca del lugar del enfrentamiento donde ayer quedaba muerto un guardia civil y heridos el miembro de las fuerzas de seguridad, el otro miembro de las fuerzas de seguridad y un etarra. Una primera versión habla de posible suicidio de los dos etarras. Nos informan ya desde nuestro centro territorial en Pamplona. Desde primeras horas de la tarde de ayer se descartó la posibilidad de que los terroristas hubieran huido y se intensificó el rastreo en la foz de Lumbier. Estos trabajos permitieron localizar herido anoche a Germán Rubenac y muertos esta mañana a los otros dos miembros del comando. Este ha sido el lugar en donde a las 9:15 de esta mañana y durante una operación de rastreo de la Guardia Civil han aparecido los dos cadáveres de dos jóvenes, un hombre y una mujer. El hombre presentaba medio cuerpo dentro del agua y la mujer, en cambio, estaba tumbada en la orilla. Los dos cadáveres presentaban un orificio de bala en la sien. Froga hundi bada, gero epaiketa bat egintzela, handi bost urtera, Germanen aurka, hain zuzen ere horregatik, lagundu zielako, suizidatzen eta bar, eta German errugabe izendatu zuen Entzutegi Nazionalak. Eta esan zuen, hemen ez dago frogarik suizidatu direnik, eta hau errugabe izendatu beharra daukagu. Orduan, Entzutegi Nazionalak berak bota zuen bertan behera bersio ofiziala. Historio gogorra da, latza da, dokumentazio asko zegoen, informazio asko, baina saiatu naiz hori guztia filtratzen eta historio bat, novela bat baliz bezala kontatzen, kapitulo luzegiak edo astunegiak egin gabe, eta ni saiatu naiz batetik informazioa interpretatu, bestetik filtratu, eta gero hori goxo irakurtzeko moduan kontatzen irakurlarentzat. Eta gure tesiaren oinarri-oinarria da, hor, lehen minututik dakila Guardia Zibilak hauek non ezkutatu diren. Orduan, errefuerzoa deitzen diete, itxoiten dutean, errefuerzoak etorri hartze, eta ja, atxilotzen dituzte, pues, 10 minutu baino lehen ja atxilotuak dauzkate, gero arroila itxi dute, eta hor, ja, hasten da, historiaren bigarren zatia. Hori, interpretatzeko ere eduki ditugu hor, dato batzuek, esaten dute irakurtenak novela bat bezala irakurtzen dela. Nire asmoa hori zen, eta, bueno, hala baldin bada, poste naiz.